Joseba Alvarez eta Musaren alkako epaiketetan, udarrak akusazio partikularra izateari, utz diezaio, eskatu du piztu Donostiak eneko goiak alkatean. Bueno, baldin udi Donostian, arrazakeriaren gertakari berri baten aurrean gaudela, Intensia abajoko arrazakeria agertena baldin badare alakoa da. Udaltzainek gaizki tratatutako subsahariar baten aurrean guk protestain genurako, azkenean epaiketa bukatu dugu bai berak eta bai biok. Beraz, Donostian garbi dago lako zona noble honetan mintzatu da letxeak, ez daukala prekario eta migrante ikusteko inolako gogorik eta presio hori eragiten ari da. Horren ondorioz, bi epaiketa izango dira, bata Neria eta beste Musarena, saltzailearena, Neria asteazken honetan izango da, goizeko 10:30etan epaitegietan hemen egian, eta beraz, deitu dugu konzentrazio bat egitea Donostian guztiei, eragilei, presio egin dezagun Donostiako udaletxeak neurriak hartzen, prekario eta emigranteekin bestelako jokabidea izan dezan udaltzaingoak.